Inauteriak gozatzeko, ondo pasatzeko, barre egiteko, kalera irteteko eta lagunekin eta familiarekin ospatzeko egunak dira. Getxoko jairik berezinetakoak dira eta mundu guztiak lasai bizi ditzan nahi ditugu. Horretarako, udaletik beharrezko neurriak jarri ditugu. Bat, asteburuetarako operatibo bateratua ertzaintzarekin batera. Bi, bideozaintzako kamerak eta puntu finkoak jarri ditugu berehalako erantzunak emateko. Hiru, trafiko kontrolak, alkoholemia kontrolak, dispositibo osoa getxotar guztientzat jai seguruak izateko. Getxo leku segurua da eta hala izaten jarraitu nahi dugu. Ez ditugu gure artean nahi lapurtzera, beldurra sortzera edo erasotzera datozen pertsonak. Eta jakina, emakumeen aurkako edozein indarkeria saiakera arbuiatu eta jazarri egingo ditugu. Giro ona izatea espero dugu. Irten, gozatu, ondo pasa eta bihur ditzagun guztien artean inauteria hauek festa handi batean. Ondo pasa!